Arlusetizte entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza. Kukupraka, izena, botanikan estrofularia zeoen familiako landare belarkara eta bienala. Bat metroko altuerakoa eta osto obatu lantza formakoak eta lore zigomorfiko arrosa gorriskak dituena. Eskualde Atlantikoan hazten da, oso toksikoa da eta bihotzeko gaixotasunak sendatzeko erabiltzen den alkaloide kardiotoniko bat ematen du. Elujarriztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu kukupraka hitzarentzat. Digitalis purpurea. Elujar eta World Reference hiztegietara jo dugu beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko. Horra hor gaztelaniaz, frantsesez eta ingelesez. Michael Morpurgoren Peaceful Soldadua liburutik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Itzulpena Mirentxu Larrañagarena da. Elkarrekin goaz etxerantz landabide sakonetatik zehar. Big Joe hemengo kukuprakei eta hango atxaparkei tirakadoa, amari eskuak lorez betetzeraino, eta gutariko inork ez du negar malkorik zotinkaritzeko, ez eta hitzik esateko ere. Flower died.